Azken 5 urteetan, Maulen apartamendu bat alokatzen zuen bakitek. Usteko mementua arribatua da eta eneritz jabea ginda apartamenduaren egoera ikustera. Gauzioa izuri edo ez deliberatzeko. Eneritz, hasirik, launa kopla. Erran zenidan horrela, joan beharra zinuela, nik enekien batik gaizoa, etxean pitxu nuela. Nik enekien batik gaizoa, etxean pitxu nuela. Hauxe ataka erresa, juramentuetan ez presa, lehen hilabetean joan baitzen, ene gaixo kantinesa. Lehen hilabetean joan baitzen, ene gaixo kantinesa. Dena dago beltz ta zakar, ta etzazu egin marmar, ordaindu behar duzuzuk orain, kozionea bideramar. Ordaindu behar duzuzuk orain, kozionea bideramar. Enetzat bizi ala hil, finantzetan larri nabil, zendako hartu nuen etxea, zinkatik gainbeste huil. Zendako hartu nuen etxea, zinkatik gainbeste huil. Zure galdera hankera, pentsatzen enaiz alfera, eta atean ezagri duzu, hau da zinkaren aftera. Eta atean ezagri duzu, hau da zinkaren aftera. Hori ataka gogoan, aftera, etzen ez horan, domaia egiten ginuela lehenago ere biforan. Domaia egiten ginuela lehenago ere biforan. Naiz egin dudan protesta, buruan falta du kezka, horren kontuak egin beharko, eta bukatu da pesta. Horren kontuak egin beharko, eta bukatu da pesta. Otoitz bat dut